You. Estas son cosas del directo. No sé cómo se escucha, pero me gustaría escucharme. A ver, ¿ahora qué tal? ¿Ahora se escucha? Es que la verdad que no sé qué es lo que debería de hacer ahora en estos momentos. Creo que voy a llamarle a Vicente. ¡Ay! Vale. Por fin. Joder. Esto... Perfecto. Buah, menos mal. Porque ya me estaba riendo yo solo. De verdad que la menta no tiene nada, ¿eh? Una triste menta, una triste menta. Ay, amá. Mira, me estaba riendo yo mismo porque si hubierais leído el mensaje que me ha mandado Vicente, que me decía que quitara la webcam que tengo colocada y que la vuelva a conectar el micrófono, porque era súper gracioso. Como cada vez que tomaba, bueno, cada vez que tomamos helio, que nunca, ah, bueno, sí, una vez hice. Uf. Pues no sé qué efecto ha sido, ¿eh? Desde luego la menta no. La menta, no voy a decir la marca, pero una menta totalmente normal. Uf. Para otra vez igual preparo, queriendo una cosa de estas. Bastante lío tengo entre las pantallas que ahora mismo tengo cambiadas de lugar, que se me pasa el ratón de un sitio a otro, pero esto ya no me lo esperaba. Y como decíais por ahí, pues sí, pues parece que no voy a tocar absolutamente nada más que el ratón. Ay, mamá. Y bueno, cosas que pasan en el directo. Y lo más gracioso es que después de tanto tiempo haciendo el directo, que ya serán, no sé, 40 y muchos días, o ya no podría decirlo, ¿no? Que todavía sigan pasando cosas de última hora, ¿no? Luego, por supuesto, me voy a oír la grabación. Aunque ya me estoy riendo. Ay, amá. Bueno, pues hoy, lo que os estaba contando, ¿no? Bueno, que tampoco sé lo que entendíais, ¿no? Pero un día precioso. Otro día más de confinamiento, pero que lo que estaba comentando era que tampoco sé hasta qué punto el confinamiento, porque ya las cosas están más tranquilas. Podemos salir a dar paseos, con cuidado, eso sí, que tengo noticias de gente que, pues que sale a dar paseos y luego, pues bueno, pues tienen disgustillos y así, pero bueno, con cuidado, cada uno a sus horas, por donde hay que salir. Y bienvenidos sobre todo a todas y todos vosotros que estáis siguiendo aquí. Es que no vais a dejar ni gaviota reidora ni nada. Ay, mamá, parece el día de los inocentes, pero no. Qué ganas de oírme. Pero bueno, la verdad se dicha que desde ayer que hemos cambiado un poquito el lugar de la cámara, donde hoy del set que teníamos antes, ya que ahora mismo hemos empezado a trabajar las mañanas, entonces pues bueno, pues estamos reordenando un poco, ¿no? Entonces hay un montón de botones, por supuesto, como voy a escuchar a Albert. Y a ver si va todo bien ahora. Y lo que estaba diciendo, que mucha gente pues también aprovecharéis en los pueblos pequeños para poder salir a dar una vuelta, pero hay otra gente pues que hasta las 8 pues quizás no podréis, ¿no? Y bueno, pues yo os acompañaré un ratito. Primero, para que veáis el día que hay hoy. Y con sorpresas, ¿eh? Hoy también con actualidades. Va, una gozada, una gozada. Un día primaveral, sano. Ahora mismo 22 grados. En la calle se está de cine, aunque tengamos que estar dentro, pero bueno, calle, balcón, terraza, Y bueno, y gracias y saludos a todos y todas que nos seguís, que sois un montón. He empezado a decir un poco, bueno, a saludaros a todo el mundo, ¿no? Bueno, efecto maquinero, efecto gaviota reidora, se oía raro, bueno, ¿qué más era? Ah, efecto helio, lamenta con vete a saber qué, vamos. Del chino no es, ¿eh? Bueno, no lo sé, no lo he mirado, a ver, ahora os digo. Jo, pues la cámara es una Logitech, o sea que... Pero bueno, os sacaré una foto hoy y os enseñaré mañana cómo estamos. Y aquí, pues, haciendo cómo se puede. Y mira, hoy, por supuesto que me escucho ya la noche. O bueno, después de que termine, porque se puede echar para atrás. Y bueno, ¿veis el día tan chulo que hay? Un día que cada vez vamos con más horas de luz. Hoy mismo, mira, a las 6:55 de la mañana ha amanecido, ha salido el sol. Y se va a meter a las 21:19, a las 9:19 de la noche. O sea, tenemos en total 14 horas y 24 minutos de luz solar. Una pasada. 14 horas y 24 minutos. La pena, pues, que no podamos disfrutar plenamente de estos días y de estas noches, porque mañana vamos a tener luna llena. Y hoy a la noche también será precioso el poder ver desde esta cámara, también, desde el directo, toda la luz que habrá cuando salga la luna. Sí, mira, Pachi nos dice que buf, una angustia tener que volver a casa con el día que hace, y es verdad. Bueno, yo creo que poco a poco, ya falta poco, iremos desescalando un poco más cada día. Y bueno, y estas nubes chulísimas, muchos de los, yo diría, no creo que vaya a meter la pata, cirros, algunas nubes, a ver si encuentro alguna chula. Hoy a la mañana había un tipo de cirros que era, se llaman uncinus, cirrostratus uncinus, o cirrus uncinus, que parecían como anzuelos. Y aquí veis estas nubes altas, y en algunas me voy a atrever a decir, a ver, luego igual este compañero que sabe un montón de nubes y sobre meteorología igual me riñe, pero os voy a enseñar algunas nubes porque antes a la mañana. Y por supuesto, Alberto, cuando toca trabajar, yo a mí también, no es que me haya dado pereza, ¿no? Pero cuando me he acercado hacia el Urdaibai Bird Center después de haber estado en la huerta, porque ahora tenemos posibilidad de estar en la huerta, y bueno, pues he estado pasando el tractor, bueno, el rotavator, un pequeñito, pues sí que me ha dado un poco de pereza, pero qué va. Y nos toca trabajar, y aquí estamos. Y aquí, mira, quería enseñaros como esta nube, que no sé si será el caso, ¿eh? Pero hay algunas nubes. Como estas que muchas veces presentan como unas melenas, como unas nubes que van para abajo, como si serían cortinas de lluvia, como unas cortinas. Y no sé si es este el caso o no, pero en nubes de estas se suele dar un fenómeno que se llama virga, que son nubes que están precipitando, pero que esa lluvia no llega al suelo, se evapora antes de poder llegar al suelo. Y no sé si este es el caso, pero diría que sí. Y ayer, por ejemplo, se vieron unas virgas chulísimas en las nubes. Sé que mi compañero de trabajo quizás me eche la bronca por haber dicho una cosa que no se acierta, pero una cosa parecida. Comentaros, Mareas Vivas, Brutales. Otra época de mareas vivas en este mes de mayo. Prácticamente las últimas que tenemos. Ahora está bajando. Mañana más o menos la pleamar coincidirá con la retransmisión, pero veis la ría a tope, con esa agua de mar que ha entrado. Una diferencia, bueno, imaginaos que la pleamar ha sido a las 4 menos, bueno, a las, no, 4 no, perdón, a las 5 menos cuarto más o menos, a las 16:43, ya han pasado ya 2 horas y cuarto, y son pleamares altas. Hay una diferencia entre la bajamar y la pleamar de más de 4 metros. Más de 4 metros. O sea que durante esta segunda semana de mayo, bueno, esta primera semana de mayo, pleamares a tope. Pleamares que condicionan a veces un montón la cría de esas aves que anidan en estas zonas. En estas zonas de juncales, de zonas prácticamente intermareales, ¿no? Y aquí vemos algunas... Uy, perdón, están súper lejos, pero archibebes claros parados ahí en el borde, en el alimione, alimione que también se llama verdolaga, perdón, que estaba saliendo en latín, verdolaga, que tosca. Y esas aves que ahora mismo han empezado a criar, como... os voy a enseñar, es increíble. Hoy os voy a hablar de las lavanderas porque ayer y estos días estamos teniendo un montón. Sí, mira, Melanie nos dice el coeficiente mareal de 108. Potente, potente las mareas que tenemos. Sí, 4 metros, desde la baja hasta la pleamar. Las mareas vivas influyen terriblemente, sobre todo en lo que es el ciclo, ¿no? El ciclo diario de las aves, el ciclo diario incluso de las gentes. Porque más de una vez os he comentado que, mira, por ejemplo, este edificio que está aquí, este es un molino de mareas, un molino de mareas de la Edad Media, que sus registros vienen desde la Edad Media, aunque bueno, también hay registros de 1500, 1600 y pico, el molino de mareas de Ozoyo, que funcionaba con las mareas, o sea que antes aquí la gente, las mareas eran lo que condicionaban muchas veces la vida, ¿no? Igual que condicionan, igual que seguramente ahora mismo estas son las únicas espátulas que quedan en estos momentos en Urdaibai, ya que con estas mareas tan altas se habrán acercado todas a esta zona donde les queda para estar tranquilamente, sin ninguna molestia y fuera de las pleamares, ¿no? Jodora, qué foto más chula de Jilguero. De verdad, ¿eh? Que el mar se veía con mucha bruma, sí, puede ser, ha habido nieblas también, pero que bueno, luego se han disipado y nos ha dejado un día, como decimos aquí, sano. O sea, no ha sido un día ahí de ese bochorno que hizo hace un par de días, que luego terminó pues en aquella galerna. Que va, ayer fue una gozada. Aquí veis todos estos ánades reales, que ahora son las estrellas del islote, que dentro de poco ya están cambiando las plumas. Alguna gaviota reidora que todavía nos queda entre nosotros. Chulísima, la foto, de verdad. Y os voy a enseñar otras ahora que nos ha mandado la gente. Hay gente que se me suele mandar. Bueno, aquí podemos ver a Chistu, que mira, según me estabais diciendo, pues parece que al principio cuando me he comenzado, pues tenía esa voz de Chistu, ¿no? Esa voz de silbato, esa voz de helio o de gaviota reidora. Pues mira aquí, Chistu, este amigo nuestro que se ha quedado aquí, que no sé lo que le pasa, pero que no ha ido, no ha seguido con sus compañeras y con sus compañeros hacia el norte. Eso es, Antoni, una adaptación. Aquí hay que aprovechar el agua de donde venga. Entonces, pues aquí parece que mueve bien las alas, pero pues no sé, algo le pasa. Mira, y aquí con todas estas plumas parece que estamos en una turbera, con una planta típica de turberas, que es el Eriophorum, pero no, son hierbas que tienen plumas de ánade real. Buah, Carlos, qué chula la foto de la oropéndola, el del Uriol. Urretxoria, euskeraz. Qué gozada. Yo os voy a enseñar otras fotos de otros, de una actualidad que nos ha llegado durante el día, que normalmente me gusta enseñaros a todas y a todos. Bueno, aquí esta pareja de garcetas con sus plumajes chulísimos, que se los cuidan, ¿eh? Qué gozada, Carlos. El poder ver oropéndolas. Hemos escuchado, hace un par de semanas aquí en directo, ha estado bastante, pues, pero oropéndolas que se nos han acercado en migración. No como estas garcetas comunes, el martinet blanc, la garza blanca común, lertxuntxo txikia, little egret, que se están preparando ya con estos plumajes chulísimos para criar en la isla de Ízaro. Y mira, aprovechando ahí, hablando de la isla de Ízaro, venga. Joder, los castores de Larga. Castores también que se introdujeron y se están abriendo. Castores europeos, ¿eh? Buah, Felipe. La pescadora esa, chulísima. No sé dónde la ha sacado, pero esa no creo que sea Roy. Tenemos noticias de Roy también, que se le ve de vez en cuando, pero últimamente solo. Hoy no se le ha visto. Sí, hoy está pegando el viento. Y mira, os voy a enseñar lo que os habéis comentado, que hoy a la mañana nieblas. Ayer a la tarde hubo un atardecer brutal y una amiga me ha mandado una foto chulísima de la desembocadura de Urdaibai, que os la tengo que enseñar porque es que vamos, buah, preciosa. Os la voy a poner primero en pequeñito. Aquí veis el puerto de Bermeo, el rompeolas, el cabo Machichaco. Aquí mismo está el faro, y desde aquí, buah, para ver cetáceos y para ver aves marinas, un lujo, pero no seguramente en días como este. En días con noroeste, que hacen que se acerquen las aves hacia el litoral. Esta zona de la entrada del estuario de la reserva de la biosfera de Urdaibai, entre Mundaka y Laida y Barranguelua, con ese atardecer tan chulo. Mirad, mirad qué chulo. Una gozada de foto que nos ha mandado. Un abrazo desde aquí a Sol, que seguramente nos está escuchando. Desde donde vive, ¿eh? Mirad en qué lugar, puf, más chulo vive. Buah, todo el mundo pagaríamos también, muchas veces, por estar ahí. Por lo tanto, pero no solo eso, me han mandado fotos un poco de todo. Mira, ¿eh? Me han mandado fotos de este nido de mirlo, que lo tienen pegado a su casa en unas enredaderas en Hondarribi, en Fuenterrabía. Un nido chulísimo de mirlo con esos huevos azulados. Y por supuesto, un abrazo desde aquí también hasta Ainara, que no sé si nos estará escuchando, porque uf, ella también tiene un montón de trabajo. Sí, Sol vive en un sitio, uf, Increíble. 4 sílabas. Gametxo ondotik, Laidatik. Esa foto ha sido sacada desde Laida. Mira, y ahora quiero que os fijéis en otra cosa que estuvimos hablando el otro día, que las garcetas comunes, en época nupcial, las patas, la parte de abajo que suelen tener los dedos amarillos, se les convierte en un color rojizo, se les pone más rojas. Es una manera de decir, mira, estoy en época nupcial, quiero ligar, me he puesto guapo, me he puesto guapa, o sea que, venga, al tema. Y veis esas plumas como que les salen con el viento, que son las que crecen en época nupcial. Preciosas las garcetas. Y bueno, hemos visto los huevos de mirlo, por supuesto. Pero también os voy a enseñar otros huevos. Otros huevos que nos ha mandado una compañía nuestra de trabajo, que me ha dicho, ¿por qué no enseñas? Y aquí están estos huevos de lavanda y romero, de ese jabón, que también solemos hacerlo aquí. Ese jabón que mira, que ahora viene súper bien para limpiaros las manos. Mira, estoy haciendo hasta propaganda de la tienda, aunque estemos cerrados todavía, ¿eh? Pero hablando de huevos que hemos estado, pues enseñaros estos huevos que hacemos en el Bird Center. No son ni pa' comer, ni son de ave. Es jabón natural, hecho con aceite virgen, también con aceite de coco, con lavanda, romero, por supuesto sosa. Ese jabón que lo tenemos aquí, es una gozada, no sabéis cómo limpia. Y últimamente además, como andamos días, bueno, ¿qué? Minutos y minutos no, limpiándonos las manos, pues aparte de ese hidrogel que utilizamos y esos alcoholes y que utilizamos, pues bueno, que viene muy bien. Mira, ahí queda, propaganda del jabón. Es bastante original, sí, sí. Es súper chulo. Seguimos con huevos. Huelen súper bien. Y os enseño también, no un huevo, pero sí este polluelo que acaba de salir de un huevo, y un amigo nuestro nos ha enviado, parece ser que había saltado ya del nido, estaba un poco desorientado y pues nos ha pedido consejo y le hemos comentado que si puede que lo introduzca otra vez en el nido, un nido que tenía en un roble, en el agujero de un roble, y así mismo ha hecho. Y este pollito de carbonero común, de kaskabeltza euskeraz, que ha seguido perfectamente. Tanto la madre como el padre se han acercado, o sea que bienvenido sea. Y a ver, que espere un poquito hasta que salga otra vez. Siempre hay que intentar dejar en un sitio a salvo todos estos pollitos, y si se sabe dónde está el nido, pues en el nido o cerca del nido. Mira, ahora hablando del carbonero, nos ha aparecido aquí esta espátula que nos está enseñando cómo come, ¿no? Pero vamos a seguir con huevos. Qué chulos, Felipe. Y un nido de cigüeñuela. Ay, a ver cuándo empiezan aquí. Y bueno, y otra cosa para compartir. Aquí están las golondrinas, las orenetas, las anduriñas. Las andoriñas. Y a ver, leer esto, ¿eh? Es una campaña que se está haciendo. Bueno, lo voy a poner en grande. Respeta sus nidos. Babestu bere habiak, mesedez. Más de 1000 viajes, ¿eh? Para construir los nidos que hacen con el barro que van recogiendo y con las hierbillas que van recogiendo. 5.000 kilómetros mínimo para venir desde África aquí a criar. Y lo mejor, mira cuántas moscas, mosquitos nos quitan al día. Más de 2000 para alimentarse ellas mismas y sus polluelos. Este es una campaña que ha salido. Le tengo que dar gracias a Rati, a los que me lo ha mandado. Y aquí veis el nido, y que viene bien claro y que pone bien claro: no me toquéis los huevos. Aquí. Además, mira, aquí por lo menos en el País Vasco y así, me imagino que en otras zonas también, las golondrinas siempre se han tenido como las que dan noticias de buenas noticias, ¿no? Que llegan en primavera. Nos enseñan, nos dicen que ha llegado la primavera y tal. Entonces, normalmente el fastidiarlas es cosa de mala suerte, ¿eh? O sea, si tú rompes nidos de golondrinas de tu caserío o de tu casa, ¡buf! Ese año vas a tener una suerte pésima. De verdad, ¿eh? No lo hagáis, no lo hagáis. Yo os aconsejo. Además, con todas las cosas buenas que nos traen, compañía, nos quitan los insectos que no nos gustan. Es una gozada. Ahora a mí, en casa, he tenido una golondrina que me ha llegado, es chulo, ¿eh? Una golondrina que me ha llegado que, perdón, era un macho y estaba tuerto. Y ahora estoy viendo que está llegando con una pareja todos los días. Todavía no han empezado el nido, pero aquí en mi casa suelen empezar ahora, la primera, segunda semana de mayo. En otros sitios ya están muy adelantados, ¿eh? Al lado de casa. Pero aquí, estas golondrinas, y esto es lo que nos dicen. Ez ikutu nire habia. Ez ikutu, bai. No me toquéis los huevos, vamos. Esto, lo que os quería enseñar de la actualidad, de todas las cosas que nos manda la gente, ¿eh? Y buf, un montón de cosas que no las puedo enseñar. Pero ahí quedan. A ver, rápidamente. Vamos a seguir. Parkatu. Que ya con los pitidos de este comienzo, ya hasta la garganta estoy notando. Jo, pues sí que es una pena, Jonan, que en Sopela no quieren nidos de avión común. Nos comentaba mucha gente estos días que estaban llegando a sus aleros. Hay mucha gente que los destrozan, que los rompen. Aunque yo conozco gente en Guernica mismo, en Rentería, al lado del río, de la ría, que crían allí. Lo que no sé es cómo poder... A ver si... Igual puedo meterlo. A ver si me deja... Y podría meterlo... A ver... A ver si lo puedo hacer, ¿eh? Porque ahora... no, ah, no. Tengo que hacer así. Vale. Uy. Ahora ya no sé lo que he hecho. Ahora sí que he hecho algo. Quería compartirlo y al final no sé lo que he hecho, pero bueno. Ah. Ahora voy a poner otra vez el chat, que me lo he borrado, pero que bueno, que enseguida lo saco. Cosas del directo, de los botones y de los Open chat in new window. Ya está. Y listo. Menos mal que Vicente me ha enseñado súper bien. Y ya está. Uy. Y sí que querría Creo que le tengo a Vicente... A ver si se podría meter este... Eso es. A ver si se puede meter... El de la golondrina en el chat para que lo podáis compartir. Qué bueno, ya está. Ahora ya creo que yo también sabría. Creo que hay que ir a lo de telepantalla. Ahora está trabajando conmigo Vicente, que tiene los mandos. Aunque... Creo que sé dónde está Vicente. Te voy a coger los mandos. Y desde aquí, a ver... Uf, yo suelo ser bastante negado para las cosas, pero... Creo que aquí. Si abro así... ¡Tachán! Ahí va. ¡Ay, qué bueno! ¡Rati! ¡Jo, si ya lo habías hecho! ¡Qué buena! Pues mira, ahora ahí tenéis dos. Ya, la verdad. Os he estado comentando esto cuando podía subirnos esta compañera que nos sigue desde Girona. Eginda. Eskerrik asko, Rati. Moltes gràcies. Perfecto. Y bueno, yo voy a seguir con la visita, que siempre nos liamos un montón, o bueno, me lío yo mismo. Me voy a acercar a ver si todavía hoy también quedan entre nosotros. Aquí están las cigüeñuelas, estas cigüeñuelas que llegaron hace un par de semanas y que las tenemos ahora entre nosotros. Esta parejita. Uepa. Y justo antes de empezar con la retransmisión, había también chorritejos grandes que nos han abandonado, según veo. Oh no, aquí hay alguno. ¡Tachán! Aquí están. Aquí podéis ver tres chorlitejos grandes que con esta super pleamar se han acercado hasta el interior. Estos son ya los últimos que quedarán en su migración hacia el norte, hacia el supernorte. Y os voy a enseñar en un pispas estas imágenes de unas aves preciosas que hemos estado hablando de lavanderas durante varios días, ¿no? De todas esas subespecies que hay, ¿no? Pues bueno, pues ayer a la tarde fue un día increíble. Hay unas lavanderas que nos han mosqueado un montón. Lavanderas que sabéis que hay un montón de subespecies, dependiendo de dónde críen y con unos plumajes muy distintos. Esas lavanderas que os voy a enseñar. Lavanderas boyeras, perdón, que estaba diciendo lavanderas, y claro, lavanderas también son estas que, como veis aquí, esta es la lavandera blanca. Lavandera blanca, que aquí tenemos esta y la enlutada, que es la que se va a Inglaterra, la yarrelli, la subespecie, pero esta es la alba, la de aquí. Pero no quería hablaros de esta lavandera. Os voy a hablar ni tampoco de esta lavandera, que es la lavandera cascadeña, gris por encima, con ese amarillo, esta preciosidad que vive normalmente en los riachuelos y en los ríos. No, tampoco os voy a hablar de esta. Os voy a hablar de las lavanderas boyeras, que están ahora mismo en migración y nos están dando unas sorpresas increíbles. Sobre todo, pues bueno, tenemos la lavandera boyera, la nominal, que es La de Centro Europa. Está la bandera inglesa, que es la flavísima, la bandera boyera. Uy, voy a bajar un poco el micrófono porque aquí la gente le ha dado por trabajar, seguramente con el tractor. A ver. A ver, ¿dónde está el micrófono? Ah, ya lo sé por qué. Vale. Voy a bajar un poquito el micrófono para no oír el tractor todo el rato. Y estamos hablando de la lavandera boyera. De la lavandera boyera, que además, detrás de estos tractores que andan ahora en el entorno, suelen aparecer un montón de ellas detrás de todos los insectos, ¿no?, que revuelven en la tierra. Esta inglesa con estos tonos amarillos, luego volveremos a verla. Pero es que ayer, bueno, aparte de estas, también pudimos ver la ibérica, la lavandera boyera iberiae, con estos tonos grises, con esta ceja blanca, con este mentón blanco, amarillo, este macho en cría, como la foto que os enseñé ayer, que vino a un pozo que tenemos aquí cerca, de esta lavandera ibérica, lavandera boyera ibérica, con ese calor, pues a darse un bañito. Preciosa. Pero estos días también hemos visto otra subespecie. Ay, la enlutada, qué chula, Ana. Esa yarrelli, esa enlutada que ha sacado. Pero ayer, mira, en una zona donde hay ganado, donde hay caballos, se pudieron observar varios tipos de lavandera, y vais a flipar. Mirad aquí. ¿Veis aquí, entre los caballos, 1, 2, 3, 4 lavanderas mínimo? Uf, cada una de su madre. Subespecies distintas. Hay una que mirar qué cabeza más negra tiene. Hay fotos mejores, ¿eh? Enseguida vamos. Pues entre estos caballos, ayer, nuestro compañero Vicente, que fue el autor de estas fotos, en su vuelta que le tocaba dar la vuelta, el paseo, pues sacó unas fotos chulísimas. Bueno, esta es la... Vamos a seguir con la presentación. La lavandera nominal, la que cría en el centro de Europa, la lavandera flava. Fijaros, ¿eh? Este es un macho. Amarillo, gris, mentón gris, lista superciliar encima del ojo. Lavandera inglesa, sacada ayer por Vicente. Totalmente amarilla, lista superciliar amarilla, amarillento verduzco por encima. Aquí exactamente la misma. Un macho precioso de lavandera inglesa, flavísima. Super flava, quiere decir, flavísima, flava, que es amarillo, pues flavísima, super amarilla. Y de repente, otro tipo de lavandera, que no tiene lista superciliar, la cabeza prácticamente es gris oscura, y en este caso se trata de una lavandera boyera thunbergi. Una lavandera boyera que cría súper al norte. Es la lavandera de Escandinavia hacia zonas de Rusia y que pasa ahora entre nosotros. Cuareta groga, bye bye, motacilla flava, cuareta groga, lavandera amarela, creo que era. Bustanikara, es la re bustanikara. Yellow wagtail. Esta, la thunbergi. Una de muy al norte que se ve muy pocas veces por aquí y que ayer pues nos ha... Uf, las fotos que nos mandó Vicente son preciosas, ¿eh? Fijaros entre esta lavandera y esta lavandera la diferencia que hay, ¿eh? Fijaros, dos adultos, dos machos, bueno, adultos, no sé si son adultos, ¿eh? Dos machos Tienen pinta de adultos, pero bueno. Fijaros la cabeza de esta. Uy, perdón. Y fijaros en esta. O en esta siguiente. Toda la cabeza gris, súper chula. Esta, la bandera boyera Thunbergi. Pero hay más. Esta es otra, esta es la Thunbergi, que veis que no tiene ni lista superciliar blanca encima del ojo ni nada. Una gozada. Pero es que luego había otra que creemos que seguramente será Thunbergi. Pero que mirar qué chula es. Con esta nos llevamos la gran sorpresa Mirad esta, la bandera boyera. A ver, ¿qué os parece? A los que creo que entendéis también de lavanderas. A ver, ¿qué os parece? Hemos estado mirando y la lavandera boyera Thunbergi tiene una distribución bastante amplia, desde Escandinavia hasta Rusia. Pero con esta estábamos alucinando con una lavandera que hay de la zona de Turquía, de los Balcanes, que es la lavandera boyera Feldegg, otra subespecie distinta, que tiene la cabeza prácticamente negra. Pero también hay algunas Thunbergi del norte que tienen estos colores. Y ahí está, mira, puf. Y aquí si miráis ahí, lo primero que pensamos ayer en la guía, ¡buah! Una Feldegg. Pues aupa Oñati, arratsaldeon. Pues la duda se nos quedó por esta lavandera, pero que para ser Feldegg nos parece extraño, porque no tiene la fenología de la Thunbergi. Entonces, no sé, es una lavandera que seguramente será Thunbergi, o Thunbergi, pero hay un montón de variedad en las Thunbergi, pero viéndola así y viendo la guía, ¡buh!, todo el mundo pone Feldegg. En la cabeza de abajo a la izquierda, pero nos extraña porque es una ave que tampoco se ve aquí. Fijaros, mira la ibérica, qué colores tiene y qué cabecita tiene. Pues fijaros la Feldegg o la Thunbergi, que tampoco estamos seguros. Ayer, fotos sacadas en Busturia. Y lo que hemos dicho, la ibérica. Pero entre ellas, esta también la ibérica, y entre ellas estas hembras, que muchas de ellas serían de Thunbergi. ¿Por qué estas diferencias? Hay un montón de subespecies, Antoni. Hay un montón de subespecies que crían en lugares distintos de Europa y de Asia, y prácticamente muchas de ellas invernan en el sur de Asia y en África. Y cada uno tiene unos plumajes y un morfotipo distinto. Mira, estas son hembras, seguramente de Thunbergi, que no tienen nada que ver con las hembras que vemos aquí. Mirad, qué diferencia. Y estos son lavanderas boyeras, todas juntas en el mismo pastizal con los caballos. Todo un mundo lo de las lavanderas. Un mundo. Estas hembras que, buf, vete a saber si son ibéricas, si son inglesas. Seguramente serán Thunbergi, pero mira qué chulas. Unas fotos chulísimas que sacó ayer Vicente en un ratito que salió a darse la vuelta de su horita. Ah, no, esta es la lavandera pero aquí, chulísimas. ¿Nunca se cruzan? Pues yo estoy convencido que sí. Y yo creo que hay hibridaciones, y bueno, no es que crea, hay hibridaciones entre ellas también, sí. Hay unas variaciones increíbles dentro de cada subespecie. Por lo que os dejo con esta lavandera chulísima para que le deis una vuelta, a ver qué os parece. Estas lavanderas boyeras, Larre buztanikara, Yellow Wagtail, lavandera amarela y lavandera groga, creo que era. Cuereta groga. Y ahora yo voy a pasar a la retransmisión en euskera y podéis seguir todo el mundo. Intentaré decir también los nombres en castellano, euskera y en inglés y en catalá y en galego. Y oraintxe arte, fins ara, hasta ahora. Eta arratsalde on berriro ere, hementxe jarraitzen dugu. <clears throat> Zuek guztioekin, hemen Urdaibai Bird Centerretik, beste egun batetan, maiatzaren 6 honetan, udaberriko egun zoragarri honegaz. Egun sanoa, ontxe momentuan 21 gradu hementxe, Gautegi Sarteagako padura hauetan. Eta eguraldi, bueno, primerakoa, primerakoa. Zerua ia-ia erabat oskarbi, ikusten dira hor laino alto batzuk, batez ere zirroak dira, eta altokumuluak, eta lehen egon gara ikusten horrelako efektu polit bat edo fenomeno polit bat holan lainoek eskaintzen dutena. Orain, a ber, saiatuko naiz ikusten, eh? Bai, benetan, gaur dago, argiarekin eta daukagun eguzki argi honekin, beitu zelako koloreak ikusten diran. Ja, koloreak esango genuke, ze gorako altuera daukate. Pasatzen ari dira, ze ia ereiteko egunak be bai iritsi dira. Fondo, beraz gaur eguzkiko argia. Ai, ama, oin moztu egiten da, kachis la porra. Gauzatxo bat egingo dut, segundotxo bat. Saiatuko naiz. Ez, hemendik ezin dut. A ber. Bai, ontxe berriz uste dut ondo datorrela. Oin berriz ere ez da, ondo. Suposatzen dut. Ze bai, interneta dabil, bai. Interneta dabil berriz ere dantzan. Orain bai, bai, orain ondo. Eta esaten egon naizena, bai, esaten egon naizena, ba, azkenean 6:55 gutxiagotan eguzkia atera eta 9:20 arte. Guztira 14 ordu eta 24 minutu eguzki argi daukaguna. Badakit eguzki argi horretatik asko eta asko etxean igaro behar ditugula, baina zergatik ez disfrutatu be bai bueltatxo hori eta osteratxo hori egiteko daukagun ordutxo horretan egun honetaz gozatzeko. Herri guztietan daukagu aukera nonbaitera hurbiltzeko. Ikusi zelako zeru polita, gero hurbilduko gara hor basoetara eta a ber, zaizuriak eta ikusten ditugun. Bai, dantzatzen dabil, dantzatzen dabil. Charleston, bai, bai. Kostalderantza oskarbi, eta ber, lehen ikusi ditugun lainoak eguzkia hor topera, ez da oin, laino horiek, desagertu dira. A ber. Ez que lehen egon dira laino batzuk, holan euria botatzen zutenak, baina lurrera iritsi aurretik kondentsat, o, bai, Jesus, berriro ere lurruntzen zen, eta birga izeneko fenomeno bat ikusten egon gara, baina orain ez da ondo ikusten. Bai, hemen ikusten da holan oso, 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 oso xumia, baina ez. Dira lainoa, prezipitatu egiten dutenak, baina ez da iristen lurrera. Eta ikusten da horrelako melena antzeko bat, lainotik ateratzen, berantza, atzo oso politak egon ziren laino horiek. Eta orain hurbilduko gara lehenengo, ia harraparirik ikusten dugun eguneroko osteratxo honetan. Ze gaur goizean, danetik ikusteko aukera izan dugu. Zaia, zaiarrea, zaizuria, bueno, miruak, zapelatzak, arrano txiki bat ere ikusi dugu, belatza handia, danak batera ibili dira gaur. Gaur ez dakit zer gertatu dan goizean, momentutxo batetan, eta badezpada, ba, hemendik, osteratxo bat egingo dugu, beitu, San Miguelera edo Ereñozarrera igoera hau, hemendik bidea dago, Santimamineko kobatatik, eta igoera hau normalen nekeza izaten da, ze ikusten duzu zelako aldatza dagoen, aldatz potentia, 45 gradu gutxienez, leku batzutan gehiago. Eta, a ber, ikusten dan hegaztirik. Beitu, jendea bai. Ah, ez, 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 eman, pentsatu dut jentea dela, baina ez, tximinia da. Ah, ez, jentea be bai, jentea ere badago. Gaur, Ereñozarreko ermita horretan. Beitu, kuskusiatu eta dana egin daike, hemendik, kamera honetatik. Ereñoko jendea izango da, ze herritik ezin dugu atera, baina gaur hegaztiak normalean hemen goizetan ikusten ditugu, batez be. Beitu, traktorea isildu da, eta orain igelak. Igelen kontzertua. Ah, bai, Jonek esaten digu bestetik hemendik etorri zinela, Ereñotik, Ereñotik alda pinadi honetara arte etorri, eta hemen inguruan dagoen aparkalekutxo batetan utzi kotxea, eta ba, tita, hemendik hona 200 metro, bez, 200 metro ere ez. Hori bai, aldatz itzela, eh? Arratsaldeon Irun eta Donosti, noski. Bai, zuekin kontuz ibili beharrekoa, bai. Hurbilduko gara Zain zuria egunotan egoten dan lekura. Hortxe arte, ai, ba, a ber ze izan da. Ah, ez. Bai, enarak eta dabiz pilotxo bat. Baserritara ere iritsi dira, enarak. Eta hemendik normalean Zain zuria ikusten dugun lekua. Berton abiaren bat daukan seinale. Jo, lehengo egunean izan zen, lehenengo eguna etorri, iritsi, begiratu eta txak, hortxe ikusi genduen. Eta orain, kostau egiten da. Antolinako atxa. Debekatuta eskalada egitea, eh? Ojo. Aupa, Virginia. Ikusi zelako kolore politak dauden, eh? Laino polit horrekin, urdina, zerua, ba. Egun itzela. Eta bueno, eta baita ere lehen erakutsi dut. Ez, herritik Pilarek esaten du, besarkada handi bat Pilare. Eta herritik ere ez. Beste aldetik, agian dauka beste xarma bat igual, ze zoaz, Artaditik dago lan bidetxo bat justo Santimamineko kobazuloaren ezkerreko partetik, baina hortxe bertan, eh? Santimamineko kobazuloaren sarreraren ondoan, eta hortik gora, eta disfrutatzeko bidea, eh? Hori bai, eh? Suabe, suabe joateko, eh? Badakit jenteak, sarritan, hor mendian korrika ibiltzen direnak eta hortxe ibiltzen dira soroan pare gora eta behera, baina nik aholkatuko nizuen suabe, suabe joatia, artadiaz disfrutatzen, inguruan dauden txori txikietaz eta gozatzen, eta suabe, suabe iritsi gora, goian ur tragotxo bat hartu, merienda apur bat, edo bokatatxo bat, eta gero txirri txirri, bai alde batetik berriz ere Santimamiñerantza, edo bestela Ereñorantza hurbiltzia. Nik egia esan, deitu da hementxe. Ze azken finean, igoten da, hemen behean dago Santimamiña, Lesika, hor jatetxea eta dana daukazue, eta, bueno, danetarik, aparkamentu politxa, aparkaleku polita, gero pintxotxo bat jartzeko, edo zerbait hartzeko be bai leku paregabia, edo bazkaltzeko. Kubunak ere badagoz, publikoak, aparte. Santimamiñeko kobazuloa. Nahi baldin baduzue bisitatu, aldapan gora. Puntan egoteko moduan. Begiak adi-adi eta zabal-zabalik izan behar dugu, ze arranozu egoten da, eh? Justa. Antza, bai? Bai, haize, hemendik tita batetan, ordu erdi pasatxo Ereñozarreko puntan. Eta esaten egon naizena gaur. Hortik ere bista itzelak dagoen egun argi honekin, Pirinioak ere eta landak ikusteko. Ba, agian haizeagaitik, oi. Haizeagaitik izan leike, baina orain momentuz badabil, eh? Interneta behintzat hemen nahiko ondo dabil. Baina haizeak bai. Eta ikusten duzuen nola gaur marea ia jaisten dagon, marea gora izan da 4:15 gutxiagotan, eta ja, buf, ja denboratxoa daroa jaisten. Baina marea biziak oso koefiziente altukoak, 108ko koefizientea, eta gutxi gora behera itsasberatik itsasgorara 4 metro eta pikuko, 4 metro eta 10 zentimetrotako desberdintasuna, eh? 4 metro erraz esaten da, eh? Piloa. Eta horrek eragin duena da, hegazti asko dagozenak behintzat gure ingurura hurbiltzea. Hemen Mokozabalen irlatxoan ikusten dugu 3 mokozabal basatia, hemen murgilari arruntak pare bat basateekin eta mokozabalak. Bek planea eta cullereiro, spoonbills, lofla eta leipelar, mokozabalak, espatulas. Basateak bai, erruz, basateak orain ohikoenak diran ahatea dira. Eta irlatxoan ikusiko duzue, zelan basatez topera. Jo, nik uste dut, hemen dauden mokozabalak, euretariko batzuk, goazen, begiratuko dugu Javi berriz, baina euretariko batzuk, batez ere gazteak dira. Baina helduren bat ere badago euren artean. Adibidez, ez, oin ikusten ditudanak, nik gaztetxoa dirala esango neuke. Ez dauki, bueno, hau erdikoa igual, bai, horrelako kresta handiak eta kopeta nolan lumaskorik ez dutzate ikusten. Nik uste dut gaztea diala, eta hauek bai geldituko dirala nik uste dut gure artean, negua pasa, oi, uda pasatzen ere, ze normalean mokozabalak eta egiten dutena da, eta arrano arrantzaleek eta hegazti askok, Bere gaztetako lehenengo 2 urteak negua pasatzen duten lekuan igaro. Adibidez, arrano arrantzaleak hurbiltzen dira Senegalera arte, eta Senegalen 2 urte emango dituzte. Negu oso bat, hantxe. Eta bigarren negua pasatu ostean hurbilduko dira beraiek jaio diran lekura, adi egitera, sexualki helduak direnean. Gaztetan, hantxe. Berdina gertatzen da ubarroiekin. Ubarroiak ere ikusi ditugu hemen, pare bat daudela gaztetxuak, horiek ez dira joango adi egitera. Horiek seguruenik hementxe geldituko dira, hau da guztia ere gurekin. Pena ez gelditzea hemen ere helduak eta heldu horiek hemen abi egitea. Baina bueno, lehenengo pausua hori da. Negua eta uda hemen pasatzea. Beitu hemen. Basate taldia. Basatiekin batera antxeta mokogorriak, gaibota xorona, edo gaviota reidora erderaz ere, gaibota xorona galegoz, eta gavina vulgar katalanez. Black-headed gull. Basatiak. Danak zentzu berian, ikusten duzuen danak. Eta hemen, Tatxan, danok ezagutzen dugun txistu. Beti saludo, edo agurtu egiten dugu behintzat. Gaur gainera, ez dakit zuek egon zareten, baina hasi naizenean, emanaldiarekin, ez dakit zer gertatu da mikroarekin, eta ematen zuen txisturen ahotsa neukala. Ez dut entzun, baina gero entzungo dut, bukatzen dugunean. Eta hemen bai, egunero egiten dugu zentso bat, baina bitu, atzo eta gaur ez dut altxatu eta hemen apuntatuta ditut. Gero altxauko ditut, eta egunero goizetik, hainbat ordutan, noiz ipeñean begiratzen goaz, eta hemendik, Urdaibai Berzenterretik, leku geldi, osea, geldi geldi gauzen lekutik apuntatzen ditugu. Ez bakarrik espeziak, espeziak eta normalean datu guzti horiek sartzen ditugu, bi plataforma daude, bata ornito.eus eta bestea eBird deitzen dena, eta hor partekatzen da hainbeste jentek egiten dituen behaketak partekatzen dira. Edonork behaketa horiek, eta oso interesgarria dira, gero hemendik etorkizun batetan ikusteko zer nolako ematen diren urte batzutatik bestera, ezta? Hortxe, milaka eta milaka datu gordetzen dira, guk egunero egunero, hainbat lekutan Berzenterretik eta Arteagako padurauetatik, baita ere kanpoko itsasadarretik, barrualdetik be bai, Muxika ingurutik ere egiten dugu zentsoa, eta horrela egunero egunero, gordetzen batez ere noiz etortzen diren hegaztiak, eta batez ere jakiteko gero fenologia zer nolakoa daukaten hegazti bakoitzak eta nola aldatzen doan, ontxe hainbeste arduratzen gaituen, bueno, ja, uste dut, orain garai honetan ahaztuta dena egin dugula uste dut, baina hortxe daukagu gure gainean aldaketa klimatikoa, eta aldaketa klimatikoak zelako efektuak dituen, adibidez, hegaztien fenologian. Fenologia esaten dudanean da, hegaztien bizitza zikloan badaukate kalendario bat, eta oso kalendario zehatza izaten da normalean, baina horrelako klima aldaketak eta daudenean, kalendario hori edo egutegi hori guztiz, alrebesten da, eta aldatzen hasten da. Eta adibidez, enarak edo bestelako hegazti batzuk, Afrikatik lehenago iriste zaizkigu, eta lehenago iriste horrek sortzen du, oraindik iparretik sartzen diren fronte hotzek, kalte egitea, habia egiten ari direnean, eta aldaketak bortitza dira, populazioak eta desagertzeko beste. Ze azken finean, beraien elikagaia gelditzen da, elikagai gabe gelditzen dira, habitata aldatu egiten da, klimarekin batera noski, eta hegaztiak eta animaliak, asko sufritzen duten gai bat. Batzuk ohitu egiten dira, Baina urtetik urtera ikusten dugu zelan aldatzen doan, badaudela hegazti batzuk ja dagoeneko iparretik ez zaizkigunak etortzen. Adibidez, aurten antzarrak. Gutxi izan dira ikusi ditugunak eta entzun ditugunak. Eta guzti horrek aztertzeko, eta guzti horiek etorkizun batetan ondo aztertzeko, beharrezkoa dira hegaztien zentsoak egin. Ez bakarrik hegaztienak, nik aholkatzen dutzuet ornito, ornito T H-rekin, ornito punto e us sartzea, eta alta ematen baduzue, hortxe daukazue, sartzen diran hegaztiei buruzko datu guztiak, baina ez hegaztia bakarrik, baita ere ugaztunak, tximeletak, intsektuak, ikusten dan anfibioak, eta hortxe datu base itzela. Etorkizunean eta aurrerantzean ikerketak egiteko. Jende pilo bat egunero, herrialde guztitik hegaztien datuak sartzen. Baita ere, badago atal bat, uste dut, landare inbaditzaileak detektatzeko ero erabiltzen dena. Beraz, nik aholkatzen zaituet, eh? Aholkatzen dotzuet sartzeko ornitho.eusen edo eBird, eBird idatzen dan moduan. Eta, ba, goza bat, jakitzen nahi baldin baduzue nondik dabiltzan, ba, enarak edo nora joan diren, ba, miruak eta horrelakoak, ipini eta hortxe daukazue, bueno, edozer aztertzeko aukera. Eta gaur, ba, bueno, marea gora, udaberriko eguna. Noski, migrazioa jarraitzen du, asko ala gutxi, baina oraindik orain hegazti asko migratzen dabiltza iparreruntz. Gaur, hauek izan dira, ontxe ikusiko ditugunak beste protagonista batzuk. Hementxe ikusten dituzue, kulis, oi, barkatu, txirritxo handiak, hiru txirritxo handi. Hauek ondino, bueno, iparrerantza joan behar dira, eta batek daki norarte, abia itera. Maik galdetzen digu ere, ia antzarrak iparrean gelditu diran da bai, orain ja hegazti askok eta askok ez daukate zertan jaitsi beharrik gure latitudeetara arte. Ia neguak ez dira hain gogorrak iparrean, beraz, txertako jaitsi, janaria daukate goian. Azken finean migrazioa mugitzen duena izaten da janaria. Jende askok hotza dala pentsatzen du. Eta ai, goian hotz egiten hasten da eta bagoaz berantza. Ez, hotzak bai, baina hotzak eragiten duena da sarritan janari eskasia. Eta janari eskuragarritasuna jaistia. Beraz, hegaztiek migratzekotan, ai, sabelak, tripak, eta ez hegaztiak, eta guk geuk be bai, noski. Eta beitu, bioletak esaten digu, eta migrazioa aipatzu, eta ia igandean zer, ba, prestatzen gabiltza. Igandean izango da gure santua. Hegazti migratzaileen mundu mailako eguna. Eta iganderako noski hainbat aktibitate prestatuko ditugu. Orain arte beti ate irekiak egiten izan ditugu, baina danok dakigunez, ba, oraingo urtean behintzat ezinezkoa izango da ate irekiena. Baina zergatik ez? Ba, ate ireki virtual batzuk. Eta gure kideekin, nik uste dut, egun polit bat igaroko dugula, eta ez bakarrik arratsaldean, egingo ditugu emanaldiak egun osoan zehar. Agian sorpresatxoren bat ere, eh? Ez dakit hortzak luze luze jartzea izango da, baina prestatzen gabiltza, aukera balego, eta gure teknologiak baimentzen baldin badigu, eraztunketa zientifikoko saio bat zuzenean eskaintzea. Bai, bai. Zuzenean. Tokatzen zaigu ere. Ba, segurenik egun osoan joana. Tokatuko zaigu ere eraztuna jartzea, baina pentsatuta daukagu, a ber, kamaratxo bat hartu, eta ni neu ibiliko nintzake eraztuntzen, hegaztiak, eta zuek ikusiko zenuten, ba, nire azalpenekin eta, ba, nola hartu ditugun hegaztiak, ze hegazti diran, identifikatzen, neurriak hartzen, eta noski askatzen. Beraz, ia gure teknologiak eta internet gure jaun non txit honek baimentzen diguten, eta bihar etzi esango dizugu plangintza. Gainera, aterako dugu berri bat, gure web orrian, eta zuek kuskusiatu nozipenean gure web orrian, eta Facebooken eta holan, eta ikusiko duzue, bai? Beraz, igande polita pasatzeko modua. Espero dut eguraldiak laguntzia. Baina egingo dugu propaganda, eh? Bueno, lehengo egunean ere goizaldeko kontzertu hori, buah, guztiz arrakastatsua izan zen. Eta horren antzera, egingo ditugu gauzak. Igandea guretzako, bueno, ate irekien eguna, edo pantaila irekien eguna, esan beharko genuke. Baina, bueno. Bai, saiatuko gara eraztuntzen zuzenean. Eta hegaztiak erakusten zuzenean. Lehenengo frogak egin behar ditugu, eh? Bitu, ze politak, honek zankaluziak. Domeka honetan, bai. Maiatzaren 10ean. Urtero, urtero, hegazti migratzaileen eguna. Beitu, hementxe, zankaluzegi, lotan, lasai asko. Honek bai geldituko dira hemen, eh? Eta erakutsi behar dutzuet, ze, jo, zuetariko askok gauzatxoak bidaltzen deuskuzu, ez? Eta hortxe daukagu, eh? Ba, gure, zelan da? Gure korreoa, urdaibai@bercenter, edo urdaibai@bercenter.org, eta hainbat gauza bidaltzen dizkiguzue, eta beitu, erakutsiko deutsuedaz. Azkenean, bai, azkenean, bueno, hau dena bukatzen denean, ez dakit, R edo zerbait egin beharko ditugu ordenagailuak edo pantailak, eh? Erakutsiko deutsuet zelako gauzatxoak bialdu dizkiguzuen. Hemen, atzo, gure lagun batek, Solek, Sol, Ibarrangelun bizi da Laidan, eta beitu zelako ilunabarra bidaldu zigun. Atzo egon zan, itzela. Hortxe, Laida inguruan, bera bizi dan lekuan, itsasadarraren ahoan, hemen Bermeoko portua, Matxitxako lurmuturra aurrian, zerua izugarri polita, eta ben Urdaibaiko sarrera. Beitu, Arantxa galdetzen digu, ia uretan ez duten bero gehiagorik galtzen da, bai, seguruenik bai. Aunque nahiz eta batzutan, urmal honetan beroa eguzkiak ematen duenen eta temperatura urarena asko altxatzen da, eh? Eta lehengo eguneko beroarekin eta agian, batek daki. Zoragarria, besarkada handi handi bat, soli, hemendik. Ez hori, baita ere, beste lagun batek etxetik ateratako argazki bat. Hortxe daukaten enredadera batetan, edo igokari batetan, beitu nork egin dien habia. Zozoak, zozoaren habia. Eta hortxe lau arrautza polit, urdinak, hortxe urteteko zain, zozo habia. Hau Hondarribitik bialdu digute. Besarkada handi, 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 handi bat, Ainarari ere. Bere etxetik nola ikusten dituen be bai hegaztia. Jende asko dabil horrelako irudia botatzen eta arraultze kontuetan gabiltzanez. Beste lagun batek arraultzatik irten berri. Kaskabeltza. Kaskabeltz kunatxo bat habiatik salto egin barri. Ondinoak ikusten zaizkio Espainiak eta zelan dituen hori horiak, ja lumatuta dago. Baina hortxe etxean baserri ondoan daukaten haritz zahar baten zulo batetatik salto egindakoa. Deitu egin digute, a ber zer egin, eta komentatu dugu, ahal dala berriz ere habian bertan uztia, eta horixe da egin dutena. Eta gurasoak joan egin zaizkie, beraz, itzel. Kaskabeltza, gaur bertan, hau, argazki hau, Abadiñotik. Eta arrautza kontuetan gabiltzan, ez? Lehen partekatu dugun gauza bat. Gazteleraz dago, baina enarak. Enarak etorri dira eta kanpaina bat egiten ari dira hainbat lekutan, beraz, ahal baldin baduzue zuek ere partekatu, eta enaren habiak errespetatzeko mezuarekin. Pentsa, enarak, Habia bat egiteko 1000 bidaiatik gora egiten dituzte, hor lokatz zatitxoak ekartzen, belarra, gero habia atontzen, 1000 bidaiatik gora. 5000 kilometro Afrikatik habia egiteko lekura etortzeko, beste 5000 joateko, pentsa, Tela. Eta egunero, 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 2000 eltxo, euli eta moskito jaten dituzten hegaztiak. Pentsa, bueno, zorionekoa enarak dituena etxean. Bai, kaka egiten dutela, beste egiten dutela, baina bueno, moskituak, eltxoak, euliak, danak barrura. Insektizida naturalak, beraz, hau da atera den kanpaina, eta gazteleraz jartzen duen moduan, no me toquéis los huevos, mesedez, ez gaitzazue, bueno, ez, ez diguzue, ez egiguzue habiarik apurtu, mesedez. Don't, bueno, berdin da. No me toquéis los huevos. Hortxe, kanpaina sortu dena. Gainera hemen Euskal Herrian nik beti esan dut, enarak zoriontasuna ekartzen duten hegaztia diala, udaberria datorren seinale ematen digute, poztasuna ekartzen dute, familiako beste badira, eta gure baserrietan eta, buf, ez dakizue zenbat mezu iritsi zaizkidan, ailegatu dira, enarak aurton ez zaizkigu etorri, beitu zer gertatu zaigun, katuak hau egin digu, beste ez dakit zer, boa, enarekin gora eta bera. Beraz, baimendu, diezaiegun gure baserrietan eta habia egiten. Eta zirina egiten badute, jarri periodiko edo egunkari orri bat lurrian da bertan geldituko da zirin guztia. Edo holako lorapote bat. Eta lorapote horretan egiten duten zirinarekin, hurrengo sasoian, beitu ja ongarrituta beste lora batzuk jartzeko. Ongarri ezin hobea. Berez bakizue. Ez barrabilik ikutu, edo ez arrautzarik ikutu, hobeto esan da, hegaztiei. Eta arrautza kontuetan ere, gure lagun batek ere bidaldi digu, hemen egiten dugun xaboiaren argazkia, arrautza formako xaboia, xaboi naturala noski, olio birjinarekin eginda, izpilikuarekin eta erramuarekin, eta natural, natural eginda, eta oin garai honetan nola eskuak eta hainbeste garbitu behar ditugun, hemen, opari polita. Berzenterreko jaboia edo xaboia. Pena, orain itxita gaudela, baina bueno, irekitzen dugunean eta nahi baldin baduzue, zaka. Eta beitu Arantxak ze izaten duena, euren etxean amainarrebak leihoa irekita uzten duela uda osoan, eta hemen ere ezagutzen ditut baserri asko, holantxe, eta zapaian edo zabaian eta ganbaran egiten diela habia, eta kortan, ikuiluan, eta enarak etortzen direnean, bueno, habiak ezin dira ez da, bueno, ateak ezin dira ez da itxi, eta nire etxean ere antzera, Nik batzutan ez dut uzten jendea hitz egiten gelditzea enaren habiaren azpian. Beraz, ni nahiko talibana naiz horretan, Bai, bai. Eta jarraitu dagun beste apurtxo bat. Bai, xaboiarena, bai, xaboiarena, jo, hemen, de aspaldidanik egiten dugu, xaboia, eta bueno, pena, orain denda itxita dagoela, bestelan, irekitzen danean, eta hemendik, ez dakigu ba, orain prestatzen gabiltza berriz ere. Normaltasunerako komila arteko buelta hori. Eta ber, eta hemen moko zabala burua uretan, barrura arte sartzen duen burua, baina ez begiekin, bistarekin ikusteko, Ematen du, begiratzen dabilela ur azpian, ez, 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 ez. Mokoak egiten du lana, ze mokoa da guztiz sentikorra. Ditu nerbio pilo bat, eta doa hortxe mugituz alde batetik bestera, batetik bestera, batetik bestera, eta sentitzen duenean horrelako txak, kilimatxo baten moduan kiskilaren batek edo arraintxo batek egiten duena, raka, mokoa itxi eta barrura. Baina bistarekin ez du egiten, Hori bai, arnasa hartzeko eta atera behar du burua, noski. Moko zabal itzela. Bai, baserritan katuak izaten dira enaren etsairik handienak, handienak, Ez dakizue zenbat eta zenbat eta zenbat milaka harrapatzen dituzten. Gero sarritan ez jateko dira, Baina bueno. Hemen bai, hemen ere baserritar gehienak harreman itzela. Beitu, gainera, egunen baten, urteren baten etxe batetan egiten duenean, enara horiek bizi baldin badira, hurrengo urtean tzak leku berdinera. Ondo tratatuak izan diran seinale, oin. Etxe batetan, habia apurtzen baldin baduzu urte batetan, da hurrengoan be bai, eta hurrengoan agian ere, ahaztu beste zerbait topatuko dute. Bueno, hori, hegazti guztiekin, Eta nik uste dut jende guztiarekin ere. Eta beitu, eta ja bukatzen joateko, erakutsiko dutzuet, atzo, egiten ditugun osteratxoetan eta, Vicentek, hortxe atzean dago, etxetik, atera zituen argazkiak eta zen nolako hegaztiak ikusteko aukera izan zuen. Migrazioan bertan, behin baino gehiagotan hitz egin dizuet buztanikareri buruz, larre buztanikarei buruz, eta hemen iruditxo batzuk. Beitu, Erakutsiko deutsuet. Ai. Hemen, Busturi inguru horretan, zaldiak buztanikarekin. Bat, bi, hiru, lau buztanikara. Eta beraien artean subespezie pila batetako buztanikarak. Buztanikaren artean subespezie asko dago. Garai honetan oso, oso bereziak diren batzuk pasatzen dira. Oso berandukoak. Ipar-iparrera doazen batzuk. Eskandinavia eta Siberiako lurretarantza, Errusiarantza. Eta egunotan, atzo, adibidez, irudiak, atzo arratsaldekoak, gaur ere egon dira, Eta beraien artean danetarik. Beitu, subespezie bat. Buztanikara, larre buztanikara, baina Europako erdialdeko larre buztanikara. Latinez, Motacilla flava da, eta subespeziea flava. Flavak nahi du esatea, horia. Guretzako larre buztanikara. Polite, ikusten duzu holan zelan kaskoa daukan grisa, begi gainean holako bekain zuri baten antzekoa, eta hori hori azpitik. Eta berdeska. Hau Europakoa, Europa erdialdekoa, baina badaude beste batzuk, hauek beraien artean. Ingalaterrako buztanikara horia, Motacilla flava ere, noski, baina subespezie flavissima. Flava horia baldin bada, flavissima hori horia, edo super horia. Eta ikusten duzu hemen, grisik ez daukala bat ere, zuria ere ez, guztiz horia, hemen argazki bat eta hemen bestia. Limoi koloreko Txori politak, ontxe gure larreetatik pasatzen dabiltzana. Baina hau, flavissima. Ingalaterrako hegazti bat. Baina horien artean, bat-batean, beste mota batetako buztanikarak ere agertu ziran. Eta hemen aurkitzen duzue. Hau, burua gris ilunekoa, ez dauka begi gaine zuria. Hauxe da oso espezie berezia, gutxitan ikusten duguna hemendik. Thunbergi da subespeziea eta Eskandinavia eta Siberia inguruko hegazti bat. Bertan habia egiten duena, gero neguan noski danak Afrikara, Saharatik bera. Makina batzu dira hegazti hauek. Ui. Hortxe. Buztanikara, zergaitik? Beitu, Jone, gogoratzen duzu zelan egunotan ikusi dugun holan, limikola txikitxo bat biluriko bailon deitzen dela, galegoz, da horrelako limikola txiki bat, kuliska txikia, eta beti dabil buztanarekin gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, mugitu eta mugitu. Beitu, saiatuko naiz erakusten, a ber. Uste dut badaukadala holan irudiren bat, ikusteko buztanikara zergatik batzutan buztanikara, beste batzutan hemen Bizkaian eperdikara ere esaten zaio, edo ipurdikara. Siberiaraino bai, hau hemen ikusten duzuena Siberiaraino gutxienez. Eta, Laponiarantza eta. Beitu, saiatuko naiz aber daukadan hemen, ikusteko zergatik dan buztanikara. Tatxan, bai, Motacilla flava. A ber. Ez dakit hau mugitzen dan, Baina saiatuko naiz ipintzen. Ai, Jesus. Ez, hemen, bai, ontxe ikusiko duzue. Hortxe buztanikara eta ikusi nola mugitzen duen buztana denbora guztian, Gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera. Hau Ingalaterrakoa da, Gora eta bera. Bueno, oso bideo laburra da. A ber, beste bat aurkitzen dudan. Oin zozoa ere hasi da kantari atzian. Ez que danak dauzkat geldi. A ber, hau. Hemen ikusten ditugu, baina txiki txikitxoak, Baina hortxe pila bat ikusten dira txikiak. Beitu, gainera biluriko bailon edo kuliska txiki batekin. Orain dela gutxi ateratako argazkia da, Ikusten dituzue zelan hor txiki txikitxoak agertzen dira, danak buztanak gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera. Ez da oso ondo ikusten, baina. Eta hau atzo ikusteko aukera izan duena Vicentek. Oso buztanikara polita eta berezia, Thunbergi izenekoa, beitu ze polite. Eta gero beste bat agertu zan, horrelako buru bel-beltzagaz, besteak baino beltzagoa, ze honek grisa edo dauka, baina batan bat agertu zan, guztiz iaia beltza. Uste dugu ere Thunbergi motakoa dela, edo subespeziekoa, baina, duda asko utzi dizkiguna, baina ez, Thunbergi izango da, hau ere oso iparrera doana, ze gero badago beste bat oso antzerakoa, ia nik ez nuke desberdinduko, eta Feldeg subespezie izango litzake, eta hori Balkanak eta Turkia inguruan gelditzen da habia egiten. Baina, eta hemen oso oso gutxitan edo, bueno, agian ikusten denean nik uste dut erratu egiten garala, eta hau Thunbergi horietako bat izango da. Oso variabilitate handia dago, gero beraien artean ere hibridatu egin daitezke. Bai, kaskoa daukala jarrita ematen du. Baina, benetan, edarrak eta politak. Eta hau, Hemengoa, lehengo egunean erakutsi nizuen, da buztanikara iberiarra. Fijau, zelako burua daukan eta espezie berdina dira, eh? Honek, ikusi, begi gaineko marra zuria, iztarria berdea, oi barkatu Jesus, zuria, grisa burua, eta goazen beste ikusten. Espezie berdina, toma. Ematen du bi hegazti desberdinengaitik hitz egiten gabiltzala, eh? Hauxe da, iberiarra. Hemen habia egiten deuskuna. Zirkinipez, antzean, lehen ikusi dugunagaz. Eta gero noski, beraien artean ere, atzo agertu ziren beste pila bat, batez ere emeak ondino identifikatzeko eta zailagoak izaten dira, kolore apalagoak dituzte. Bai, antzerakoa dira, baina bai finagoa edo. Hemen eme bat, hau uste dugu thunbergii motako eme bat dala. Emeak horia ez dute hain horia izaten, baina honek oso buru oso beltza dauka eta ez dauka hori, zuri hori. Honek bai, hau batek daki, baina hau seguruenik, ba, bueno, ez seguruenik, ez dakit. Edo iberiarra, edo Europakoa flava, emea, hemen beste bat, antzera. Eta hemen beste eme polit bat, hortxe ezkutuan. Hauek atzo gure kideak Vicentek ateratako argazkiak. Zuentzako zuzen, zuzen, zuzenean. Bai, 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 eta buf, buztanikarena mundu bat da. Nik uste dut buztanikarekin atera beharko zutela gida bat bereziki beraientzat. Ze, claro, nik erakutsi dizkizuet larre buztanikarak. Beitu, Goazen, hurbilduko gara komila artean nominala edo hori den hori. Baina orain erakutsiko dutzuet beste bat. Hau da, larre buztanikara, baina badago beste espezie bat, ez subespezie, Dala buztanikara horia. Gazteleraz, lavandera cascadeña. Ematen du antzerakoa dala, iberiarraren antzerakoa, noski. Zuek fijatu zaitezte honetan, eta orain iberiarra, ipiniko dizuet. Nork, ez luke esango berdina dianik. Hau eta hau. Ba ez dira. Hau guztiz grisa da goitik, zuria dauka ere hemen, horixka, baina atzeko buztan parte hau horia. Hau beste espezie bat, urte osoan gure artean egoten dana, gure errekasto, gure erreketan, errotetan eta egiten du habia. Hau ere buztanikara. Eta munduan zehar hainbat eta hainbat buztanikara mota daude. Baina guretzako ezagun, ezagun, ezagunena gure herrian hauxe. Buztanikara zuria, la bandera blanca. Beraz, ikusten duzue, mundu bat buztanikarena. Eta buztanikara hauekin eta nik neuk bihar arte esango deutsuet. Segi disfrutatzen, ahal duzuen neurrian behintzat, arratsalde honetaz, besarkada handi, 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 handi bat dan hori, jarraitu gaituzuen guzti hori, eta bihar hementxe, arratsaldeko 6:00 ere, berriz puntual, puntual, lehenengotan gazteleraz, eta gero euskeraz, ibilbidetxoa egiteko prest egongo gara. Gero arte!